Zuere hortza aparatua jartzea pentsatzen ari zara eta ez dakizu braketsak edo ortodontzia ikusezina jarri? Nik ere zalantza izan nuen eta azkenean ortodontzia ikusezina aukeratu nuen. Zuere hori aukeratzekotan bazaude itxoin. Hemen dituzu aparatua jarri aurretik jakin beharrekoak. Konpromisoa eta diziplina eskatzen dute. Egunean 20-22 ordu eraman behar dituzu. Behar bezala eramaten ez badituzu, hortzak ez dira behar bezala mugitzen eta. Hala ere egia da salbuespen bat edo beste egin dudalanik parrandan irteteko. Ez dira 100% ikusezinak. Hurbiletik begiratzen baduzu igarri egiten da. Jatera edo ura ez den beste edo zer edatera bazoaz kendu egin behar dituzu nahita ez. Izan ere aparatuarekin jaten baduzu azukre eta bakterioak pilatzen dira eta txantxarra izateko arriskua dago. Hortzak ondo garbitu behar dira eta baita aparatua ere azkar zikintzen baita. Ez da okurritu ere aparatua hortzetako pastarekin garbitzerik. Xaboiarekin eta eskuila suabe batekin garbitu. Alineatzaile berri bakoitza jartzerakoan min pixka bat edukitza normala da, baina ez kezkatu, pixkanaka ohitu egin bezara. Jarraibideak betetzen ez badira hainbat arrisku ditu. Hortz mugimendu osatu gabea edo irregularra, mina denbora luzez eta orbainak txantxarra eta hortzoien inflamazioa. Hau da realitatea, dena ez da perfektua. Eta orain zuk aukeratu, ortodontzia ikusezina edo braketsak nahiago dituzu.